Zer sentitu zenuen bere historia lehenengo aldiz entzun zenuenean? Bueno, Ibrahimaren historia entzun nuen lehenengo aldiz pixkanaka. Azken binean hau ez da egun batean kontatutakoa, baizik eta goiz asko, arratsalde asko, eta hainbat egun eta egonaldi ez. Eta sentitu batez ere ikusi nuen bera nola ari zen sufritzen pasarte batzuk kontatuz. Orduan, sentitu gauza ezberdinak batetik mina kontatzen zuen historia hori gordina gogorra zelako. Eta baita ere zalantzak sentitu nituen ea egiten ari nintzen ariketa hori, bera gogoratuz berriz hor sufriarazten ea egokia zen, etzen, merezi zuen, ez zuen, hori esango nuke batez ere mina eta gogorra egin zitzaidan entzuteko ere, pasarte batzuk bereziki noski, eta gero zalantzak egiten ari ginen hori berak berriz bizitzeko ia egokia zen. Baina baita ere bere kontatzeko modu haintzen berezia, sentitzen ari nintzen baita ere zerbait jasotzen ari nintzela ahozkotasun berezi bat, arraroa eta ederra zena aldi berean. Orduan gauza desberdin eta kontraesankor asko sentitu nituen. Eta orain zer gertatu da Ibrahimarekin? Ibrahima iritsi zen Euskal Herrira 2018ko udazkenean, urrian, Irunen ezagutu nuen urri bukaeran eta Ibrahimak asiloa eskatu zuen. Asiloa eskatu zuen eta erantzunaren zaio ontzen gutxi bera 10 bat hilabetez. Bitarte hortan Oñatira eta Madrilera aldatu zuten, azken asilo eskatzaileak aterpe batean egoten direlako zai. Eta ukatu egin zioten asiloa, beraz Ibrahima egoera irregularrian, paperi gabe eta batez ere aterperi gabe gelditu zen. Eta orduztik hona diskretuki saiatu da bere bizitzarekin aurrera egiten, bizirauten, eta aldi berean burrukatzen gabiltz bere egoera regularizatzeko eta ez da baten errisa. Enuke esango Afrika zeharkatzea bezain odisea gogorra denik fisikoki, baina mentalki eta ekonomikoki beste odisea luze bat da Europan eta konkretuki Espainiako sistemak, burokraziak, legediak, egoera irregularrean dagoen pertsona bati eskaintzen diona regularizatu nahi badu, ia nola bukatzen den. Noiz pasa zen eleberri hau dosier bat izatetik historio liburu bat izatera? Zehazki ezakit noiz pasa zen dosierretik liburura. Ustut pixkanaka nire buruan sortzen joan zen ideia bat izan zen, gero berekin aipatu nuena. Baina batez ere hasieratik entzun nuenean begira ni Europa nago, baina nik ez nuen Europara iritsi nahi. Ikusi nuen abiapuntua berezia zela, historia berezia zela. Aldi berean bera kontatzen, deskribatzen eta pixkanaka bere memoria zabaltzen joan zenean ohartu nintzen bere kontatzeko modua ere oso berezia zela, estilo bat, ahots bat zuela eta literatura bat zuela. Orduan batetik histori bat, beste aldetik estilo bat, eta gero bien artean harremana joan zen indartzen, hurbiltzen, sakontzen, eta horrek ere lagundu zuen dosier batetik liburu bat egiteko jendearen eskutan geldituko zen, uste dut. 3 osagai horiek bai historia, bai bere estiloa ahotsa, eta bai bien arteko harremana izan direla pixkat bihurtu dutenak dosierra liburu. Baina irakurtzeko zalatzetan bazaude liburu irakurtzera animatzen zaitugu, ez duzulako ezer galduko eta gure realitatetik urrun dagoen arren beste askok bizi dutena kontatzen duelako eta ongi dagoelako beste realitate hori ezagutzea, beste nazalean jartzeko eta guk duguna baloratzeko. Gainera kritikak oso onak dira eta arrakasta handia izan du. Beraz irakurri.